Girona, Iberiar Penintsulako ipar-ekialdean dagoen hiri txiki bat dugu. Izen bereko Kataluniako probintzian. Inguru hauetako lehen daktuek Kristo aurreko 37. urtera garamatzate. Hemendik erromatarren Augusta bidea igarotzen zen, eta Pompeiok bertan kokaleku bat eraikitzea agindu zuen. Hortik aurrera, hainbat eta hainbat histori eta kontu, bertara gerturatzen den bidaiaria txunditu eta erakartzeko. Arabiar bainuak imitatzen zituzten baineo hauek, 12. mendean eraiki zituzten eta naiz eta 1285. urteko Frantziako Filipe Ausartak hiriari egindako setioan erdi zuntzituta gelditu, 1284. urtean berreraiki zituzten eta bere zerbitzuak ematen jarraitu zuten. Dirudienez, Erdi Aroan bertan bizi zen komunitate juduak, mikbe, beraien bainu garbitzaileak bezala erabili zituen bainu hauek. 1618. urtean, moja kaputxinoen komunitate batek erosi eta despentsa izateko eta arropa garbitzeko erabili zuen. Azkenik, 19. mendean adituen interesa piztu zuten eta tokia ikertzen hasi ziren. 1929. urtean, Gironako diputazioak erosi, berritu eta jendeak bisitatu ahal izateko moduan jarri zituzten. Bainuak atzean utzi eta hiriaren alde zaharra bisitatzera joango gara. Gironako lehen arrastoak hiriaren gainealdean daude, eta bertan oraindik aintzinako harresiaren atalak ikus daitezke. Hiria mugatik gertu eta pasabide estrategiko batean egonik, etsailegandik defendatzeko garai ezberdinetan harresiak eraiki ziren hiria babesteko eta gaur egun hiriko toki bisitatuenetako bat dugu inguru hau guztia. Hemen gaude. Katedralera igotzen diren eskaileren aurrean. Telebistako serie bati esker, katedrala baino famatuagoak egin direnak. Gure Gaztelugatxe eta Zumaiako itxuron hondartza bezalaxe. Fatxada barroko nagusia kanpoan utzi eta nabe gotiko izugarri batean sartu gara. Bertan dagoen argi apurra katedralak bere hormetan dauzkan beirate ikusgarrietatik sartzen da, eta tokiari itxura erdi magiko, erdi beldurrezkoa ematen dio. Marmolezko pieza bakarrean eginiko apezpiku aulki erromanikoa ere ikusgarria da. Baina katedraleko altxor garrantzitsuena atzeko gela batean aurkitzen da. 11. mendeko kreazioaren tapiz erromanikoa. Katedrala eta kristau erlijioa atzean utzi eta minutu gutxira judutegira joan eta hiriko museo judura iritsi gara. Juduek indar handia izan zuten Erdi Aroan Gironan. Pentsa, 12. mendean bertan 800 bat judu bizi ziren. Horrek, kulturan eta eguneroko bizimoduan indar handia izan zuen eta oraindik orduko hainbat aztarna aurki daitezke hirian. Museoa bera 15. mendean hiriko sinagoga izen zenaren barnean dago.